Desde NOA intentamos apostar desde el principio por unos presupuestos que se adaptasen a las actuales circunstancias provocadas por la COVID, pero que fueran rigurosas en el gasto y comprometidas con la accesibilidad, las políticas de empleo y los barrios. 2020 ha sido un año que se ha visto afectado abruptamente por la pandemia y, por tanto, esta propuesta de presupuesto sirve también para recoger algunas de las ideas y proyectos que se quedaron colgados el año pasado. Es, por tanto, un presupuesto realista, riguroso y sostenible, teniendo en cuenta el contexto actual, y que debe ayudarnos también a hacer frente a los efectos del COVID-19 en los sectores económicos afectados y, por supuesto, en las personas más vulnerables. Udaletxe batek herritarren ongizatean esku hartzeko duen tresna nagusiena aurrekontua da. Eta 2021 baterako udal aurrekontua guztiz baldintzatuta dago pandemiak ekarri dituen ondorio ekonomiko eta sozialengatik. Diru sarreretan, adibidez, foru aldunditik 730.000 euro inguru gutxiago jasoko da. Honi gehitu behar alde batetik, 2021 baterako gobernu taldeak zergak eta tasak izoztea erabaki zuela. Eta bestetik, ditugun edukiera mugekin, kiroldegiko eta kulturetxeko ikastaroen diru sarrerak nabarmen jaistea aurreikusten dela. Adostu dugun aurrekontu proposamen hau, EH Bildu eta Arrigorriaga Gara gobernu taldetik eta NOA udal alderdi politikoak bizi garen egoera sanitario, sozial eta ekonomiko zail honetan bat gatoz ahalegin berezia egin behar dela pertsonak eta haien beharrak erdigunean mantentzeko eta auzoetako eskaerak erantzuteko.